Kaixo, ariketa honetan daukagun sorgailuak N espira dauzka. N, esan nahi dut, ez dela espira bakarra, baizik eta 250 espira ditu. Kasu honetan, diametroa ematen digute eta ematen digute bere abiadura angeluarra dela 2000 RPM. Hau da, badakigu borobila dela, baina hau izango balitz, egongo litzateke horrela jirabiran abiadura horrekin. Ariketa honetan ez digute esaten zein den hasierako posizioa. Orduan, guk erabakitzen dugu eta errezena da pentsatzea eremua olakoa dela eta gure espira lehendabiziko momentuan dagoela perpendikularra eremuarekiko. Modu honetan, S bektoreak berekin egiten duen angelua zeroa izango da. Nik egingo dut horrela eta goruntz. Modu honetan fluxua positiboa litzateke eta gero biratzen hasten denean hasiko da aldatzen. Pasako da maksimoa, 0, negatibo, 0, maksimoa. Beti bezala lehendabiziko pausoa, irudikatzea. Ni gomendatzen dizuet irudikatzea lehendabiziko momentuan nola dagoen, T berdin 0 denean, eta T berdin periodo zati lau, T laurden denean nola dagoen. Hemen egongo litzateke horrela, eta hemen honela. Lehendabiziko gauza da pasatzea unitateak nazioarteko sistemara. Fluxua kalkulatzeko N espira kopurua bider eremu magnetikoa biderkadura eskalarra S egingo degunez, hemen agertzen zaigu S eta beren arteko angeluaren kosinua, adierazpen orokorra litzateke alfa berdin alfa 0 gehi omega delta T, baina guk erabakitzen dugu lehendabiziko momentuan horrela daudela, eta horrela S bektorea eta B bektorea paraleloak direnez, alfa izango da 0. Horrek esan nahi du hasierako angelu hau alfa 0 dela 0. Eta honela, angeluaren adierazpena izango da omega T. Nun omega ezagutzen dugun eta T da aldagaia. Orduan, N bider B bider S bider kosinu omega T Weber guzti hau izango da fluxuaren adierazpena denboraren funtziopean. Egiten baldin baduzue, ikusiko duzue, ateratzen dela 0,36 pi bider kosinu 200 pi zati 3 bider T Weber. Fluxu maksimoa zein izango da, kosinua bat denean, balio hau, 0,36 pi Weber dela 1,3 Weber. Baina indar elektroeragile induzituta da eskatzen digutena. Orduan, zer egin behar dugu? Indar elektroeragilea kalkulatzeko Henry Faradayren legea aplikatzen dugu eta epsilon indar elektroeragilea izango da minus diferentzial phi denborarekiko. Hau deribatzen baldin badegu kosinuaren deribatua minus sinu denez hemen plus bihurtzen da, hemendik omega biderkatzen eta guzti hau bultetan adierazita izango da indar elektroeragilearen adierazpena denboraren funtziopean. Politago jarrita litzateke hau. 24 pikarratu sinu 200 pi zati 3 T. Volt. Indar elektroeragile maksimoa eskatzen digutenez, sinuaren balioa izango da bat, eta modu horretan maksimoa izango litzateke 24 pi karratu volt. Eragiketak eginda 237 volt. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazu mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizut. Gero arte.